Txakurrak esango zenuke zure bizitzan presentzia handia dutela? Nire bizitza dira. Txakurrak zure bizitza dira. Betidanik izan ditut txakurrak, betidanik egon ez txakurrekin, txakurrak dira nire lana, dira lankideak, nire bizikideak, nire kirol egiteko garaian nire kideak baita, oso txakurrak nire bizitza da, dira, bai. Argi daukatzei ikusten dugu, gure adibidez nire alaba, oso zaintzailea dela, zein ikusten gundu, gu zaintzaileak gara animaliekin. Ikusi du edo jasan du nolabait esateko txukure txakur batzu hil direla, gaixo egon ondoren, eta bera egon da hor al pie del cañón. Eta 4 urterekin heriotzaren inguruan dauka gauza super argi. Eta bera ulertzen du heriotza, eta gero trasladatu du pertsonetara. 4 urtetxorekin ja zaintzaile lanak egin ditu. Eta zaintzaile lanak, eta ikusten zu beste pertsonak zaintzeko gogoa dituela, bere anaitxoarekin hiltzen da zaintzeko gogoekin. Eta uste duzu gaitasun horiek garatu baditu ere zer ikusia dutela txakurrak? Bai, animaliak ikusita. Eta bera esnatzen denetik moldatzen da manada batean, nolabait esateko, ez? Eta bere lekua bilatzen du, eta zaintzak ikusten ditu, eta ikusten du bera matamini nola zaintzen ditugu txakurrak, eta berak partatzen du horreta. Eta uste duzu moda kontua dela ere, hainbeste txakurre egotea, titular deigarriak ikusten ditugu. Haurrak baino gehiago txakurrak ditugula gurean. Bai, alde batetik modagatik, beste alde batetik gure bizitzako komplementu bat direlako, askotan, ez? Komplementua? Bai, jende hartzen du txakur bat. Poltsa bat edo kotxe bat okagun bat? Hartzen dut BMW bat ezala, hartzen du bolso de Gucci, hartzen dut ez dakiz zeharraztako txakurra. Zeren, da hori, baixa el guai del barrio. Eta hori argi dago. Eta beste aldietek pertsona behar dugulako, konpainia edo behar batzu emozionala ditugula eta betetzen ditulak txakurren bitartez edo animalien bitartez. Eta gero, baita ere egia da, bizitza dagoela gero eta zailago, ez? Gero eta garesteago, eta errazago da txakur bat izatea, ur bat izatea baino. Erraztasunagatik aukeratzen dute asko? Nik uste da, bai. Osea, niri seme alaba ezin ditut utzi perrera batean, txakurra bai. Uda etortzen denean, gu joaten gara txakurrekin, umeekin eta dena, jende asko esaten, ni juten naiz oporretan, txakurra residentzia batera. Baina ez da justoa, nik uste dut ez dela justoa. Nik ditu txakurrak eta ni argi daukat nire bizitza bere beharren inguruan bete behar dudala. Ni ez dakit joaten udan bakazioetara ditxakurra gabe. Eta ezin ba naiz joaten, ez naiz joaten. Zure lanean ere ikuste duzu, txakurren gorakada bat dagoela? Ba, ikusten da lanean, eta batit bat ikusten da txakurrentzako zerbizioak handitu direla. Bai hilapandegiak, bai janaria, bai ozio txakurrendako, ikusten da handitzen dela. Negozioa handitu da? Negozioa handitu da, bai. Orain momentu honetan estatu mailan ez dakizen bat milioi mugituko da maskoten mundua, baina diru asko eta asko. Eta baita ikusten zu, bizikarela momentu honetan ChatGPT munduan, IA mundu horretan, baina gero eta informazio gehiago egonda, gero eta gutxiago dakigula. Edo zein pertsona atera daiteke bideo batean, YouTube, Facebooken, sare sozialetan esan da, nola baiteko burrada bat, eta ontzat ematen dugu. Eta nola, hau dela TikToker bat esan du hau, nire txakurrari egingo diot hau. Azkenian jendea hartzen du border collia, internet, IA. Bordeak ea perra muy aktibo ez dakiz, eta border collia, arnesak horrika egiteko, pilota, frisbia, ez dakiz zer, juegos de olfato, ez dakiz zer. Eta lehenengo hilabetetan bihurtzen ditu darun bat txakurrari. Eta gero txakurrari hiperaktibatuta, ezkatzeratzen da kaleran, eta reaktibo da gauz guztiekin. Nik usten dut hartzainen txakurrak nola daude? Lasai, etzan da. Ez daude eskatzen hartzaileari nahi dute egin lan, ez daude, lasai. Eta hartzaileak eskatzen dira ekartzeko ardiak, ekartzen dute ardiak, eta etxaten dira berriz lasai egotera. Eta kontrarioan, hirietan bizi den border colliak no daude, demandatzen. Nahi dut zer egin bota, histroniko perdidoak, ez? Ez dugu erakutsi, lasai egoten txakurrari. Niretzako garrantzitsuena, lasaitasuna erakusta da txakurrei. Txakurra humanizatzeak kalteak ekartzen dizkio txakurrari berari? Bai. Azkenean, txakurra ez daki zer den. Osea, eta askotan betetzen du paper bat ez dena berea. Askotan ikusten da, txakur asko inseguruak direnak, eta agresibitatea dukatela, inseguritate horrengatik. Baina guk eman diogu lider papera. Azkenean,
Ni juten naiz nire txakurrarekin kaletik eta nire txakurra ikusten badu, ni ez nagoela seguru, bera hartzen badu liderazgoa nolabait esateko edo aurrea, ez dakit, txirrindula baten aurrean, susto bat hartu, ni urduritzen nahi, txakurra egiten du zaunka, ez da, ni lasaitzen da, bizikleta joan da, txakurrak ulertzen du, bizikleta baten aurrean, ni zaunka egiten badut, dena ondo dago. Hurrengo egunean bizikleta gertzen dena, zein dut txakurra, zaunka. Ze zaunka egiten problema juten da. Eta hori eskenian bihurtzen da problema batean, problema handi batean. Ezagutzen baduzu gure txakurrak, ikusiko zu, beraia daukatela, izaera bat lasaitasuna izatea, eta dudaren aurrean nire begiratzen didate. Ez dute beraiek hartzen erabakia, nik hartu behar dut erabakia. Eta hori da mugak hasieratik jarri dizkiozulako argi. Osea, mugak hasieratik ondo jarritak, errespetatzea baita beraien izaera eta argi izatea txakurrak direla. Osea, beraien beharrak ezagutzea, beraiek nolakoak diren ezagutzea, ez dela berdina pastor belga bat, mastin batekin ez dutela ezer izatea, eta hori jakinda eta hori respetatuta, azkenean hori, ez dakit, binkuloa sortzen da. Ez dut behar ez dakit zenbat milioi saltzitza batean nire txakurra nirekin egoteko. Eta deskribatzen dituzun arazo guzti hauen porrotik handiena, zein izan daiteke? Txakurra abandonatuta guztea? Bai, porrotik handiena eta gehienetan errazena jabentzat. Jabe gehienak kentzen dituzte txakurrak. Azten dela ez dakin nola, protektorara. Azki da, emango diote ez dakin hori. Osea, lehen esan dugun moduan, errazagoa dela txakurra izatea aurra baino, zeren txakurra eraman dezakedu protektora, aurra ez. Eta jende asko, que marron, kentzen du gainetek den marron. Molako asko ikusi dituzu? Askotan. Azkenian, jende horrelako gara, pertsona guztia pixka egoista gara. Ez dugu galdu nahi gure onurak edo gure bizitza, eta galdu horretik nahi ditugu probatu prestatu gauden edo ez. Gero horren inguruan baita, gero eta eskaera da gehiago daude, hotelak edo etxe ruralak pet friendly izatea, hoteletara edo ostatuetara eramatea gure txakurrak, restaurantetara, gero eta eskaera gehiago. Eta baita ere ulertu behar dugu, ez jende guztia ez dituela maite txakurrak, eta baita ere respetatu behar dugu. Ni bete esaten dut, nire askatasuna bukatzen da zure hasten den momentuan. Naiz eta ni oso animalia izan, ezin zaitu zuri behartu zure restaurantean nire txakurra sartzea. Imaginatzen duzu, Josu, txakurrik gabe bizitza? Ez. Ez. Nahi ez. Ezin dut. Argi daukat. Nire bizitza txakurrekin izango da. Eta emozionatzen nahi, guzti, Bai. Galde honekin emozionatzen naiz. Zeren momentu honetan gogoratzen naiz galdutako txakurretaz. Eta nire bizitza dira. Ezin dut. Baitu ze galdera hain erraza eta ze emozioa sortzen dizkidan, ez? Ni argi daukat nire bizitzan txakurrak behar ditu dela pertsonak baino gehiago. Bai, Bai, argi daukat. Bai.